Arratsaldeon dizuela pilotazaleok, zeraingo gurea pilotalekuan gaur jokatuko da. Ados pilotaren binekako txapelketa nagusiari dagokion bigarren jardunaldiko partida. Txapelketa gaur 8 hasi zen Latasan eta bertan maila nagusiari zegokion partidan Aldaregiak eta Ruiz de Larramendik 22 eta 20 hartu zituzten mendean Ainhoa Ruiz de Infante eta Leire Galeano. Eta gaur izango da maila nagusiari dagokion bigarren jardunaldiko partida. Eta bertan gorrizariko dira alde batetik Maili Barrokal eta Naroa Agirre, eta urdinez Jera Iturriagak eta Oiana Orbegozok egingo diete aurre. Aipatu beharra dago, txapelketa honekin batera promozio mailakoa ere jokatzen ari direla, 4 bikote, eta txapelketa horri ere gaur 8 Latasan eman zitzaiola hasiera. Bertan Ibarrolak eta Bertizek 22 eta 8 Aranburu eta Arrastia mendean hartu zituztelarik. Txapelketa horrek alere datorren astera arte atxeden hartuko du, eta gaurko partidaz gain ondoren datorren astean izango diren beste bi jaialdiak ere maila nagusiari dagozionak izango dira. Alde batetik aste artean San Esteban egunez Etxebarrin, eta ostiralean hilaren 29arekin hurrengo jardunaldia Sopuertan izango da, eta bietan bina partida izango ditugu, eta laurak maila nagusiari dagozionak izango dira. Gerora, datorren astean bertan 3. jaialdi bat ere izango da, beran jokatuko dena abenduaren 30ean, larunbat arratsaldez, eta bertan jada beste promozio mailako partida bat izango da, maila nagusiko beste batekin batera. Arratsaldeko 4:00 hasi da hemen Zeraingo gurea pilotaleku honetan pilota festa. Bertako Zeraingo pilota eskolako neska gazteekin ados pilotak Zunbilan eta Latasan baditu pilota eskola 2 Nafarroan eta Gipuzkoan hementxe dauka ados pilotak beste eskola bat, eta horko neska gazte handana izan ditugu lanean. Arratsaldeko 4:00 hasi eta duela 8 minutura arte partida ugari jokatu dira, eta neska gazteak gustora eseri dira armaietan maila nagusiko partidaz gozatzera. Epaile lanetan hortxe ikusten dugun Maite Ruiz de Larramendi Mujika izango da, Maite pilotaria da, eta aurten izango du azkenengo denboraldia. Gaur esan digunez Jurrir arte jarraituko du pilotan, eta ordutik aurrera laguntzaile eta epaile lanetan jardungo du, batez ere gehien bat horri biliko da epaile eta laguntzaile lanetan, eta horren beharra ere izango denez, Maite naiz eta galtza txuriak jantzita izanez, kantxan ikusiko dugu epaile lanetan edo eta bestela laguntzaile lanetan. Partidari hasiera eman aurretik 4 pilotarien fitxak errepasatuko ditugu. Gorriz esan bezala Maili Barrokal eta Naroa Agirre hariko dira. Mailik 18 urte ditu, bete berriak asteon, bergararra da, eta gainera urte betetze opari legez ados pilotak kontratua eskaini dio, eta Barrokalek onartu duenez pilotari profesional ados pilota elkartean. Beraz ez du urte betetze opari txarra izan Mailik, eta ez dut uste antziko duenik. Berarekin batera Naroa Agirre zesto harrariko da, 20 urte ditu Naroak, eta haien aurka bi beterano izango ditugu. Jera Iturriaga 36 urteko Leitzarra, eta 18 urteko Oiana Orbegozo Azpeitiarra. Aipatu beharra dago, iazko maila nagusiko txapelketan finalista izan zirenetako 2 gaur sartuko direla leian. Alde batetik Maili Barrokal, iazko garaietako bat, Olatz Ruiz de Larramendirekin lortu baitzuen iazko maila nagusiari zegokion txapela, eta Naroa Agirre finalista Goiuri Zabaletarekin batera finala irabazterik izan ez zuena. Beraz gaurkoan maila nagusia behintzat finalista izan zirenetako 2 hemen izango ditugu galtza txuriak jantzita, Gorriz, Maili Barrokal eta Naroa Agirre, eta haien aurka Jera Iturriaga eta Oiana Orbegozo urdinez berotzen ibili dira. Denbora pixka batez, eta lanari ekiteko gertu dira 4 pilotariak.
beroketarako erabili dituzten pilotak albo batera laga dituzte eta laster egingo dute bertara etorri den zalearen aurrean jendaurreko aurkezpena epailearekin batera gaurkoan beroketak garrantzi handia izan lezake, hotz egiten baitu, 10 gradu izango dira kanpoaldean eta hemen Azkoitiko pilotalekuaren izen berbera daraman pilotaleku honen barrenean ere ez pentsa giro berorik dagoenik, beraz gaurko honetan beroketarik ere garrantzi handia izan lezakete eta nola moldatzen diren ondotxo berotuak dira eta hortxe doaz laurak Gorriz esan bezala Maili Barrokal eta Naroa Agirre erdian Maite Ruiz de Larramendi Mujika ados pilota elkarteko kide pilotari eta Nafarroako pilota federazioko epaile eta Maiteren beste aldean bi urdinak genituen Jera Iturriaga eta Oiana Orbegozo hain justu ere, baina euren aurkezpenean euren izenik aipatzeko denborarik eman gabe txapa gorrien alde jaurti dute edo txapa gorrien alde jausi da eta beraz Maili Barrokal Bergararra izango da partidari hasiera emateko ardura izango duena. Oraintxe pasadio pilota Oiana Orbegozok Maili Barrokali Gorrikaldian abiatuta Bergararra punpa eragin dio pilotari eta martxan da partida, sake gaiztoa Oiana Orbegozok eramaterik izan ez duena, lehendabiziko tantoa Gorri, sakez Maili Barrokalek egin duena bat eta huts, Barrokal eta Agirre aurretik oso sake gaiztoa izan da eta sakea bater erantzunik gabe geratu da. Sakea dator berriz ere Maili Barrokal erdi-erdiko sakea, hau ere gaizto, bostet erditik bueltatzeko modua izan du Oiana Orbegozok, atzera Bergarakoak, laut erditik Oiana zabal aldera, presta Maili zera ezkerparetarantz bildu Oianak zabalera hausi izan da Naroa Agirrek jo duen lehendabiziko pilotaka da, laut erdira gaizto erantzunik gabe geratu da, atzean Agirrek egindako lehendabiziko tantoa eta bigarrena Gorrientzat, 2 eta huts eta biak alabiak Gorriek eginiko tantoen bidez erabaki dira, bata sakez egin du Maili Barrokalek, bestea atzean egina izan da Naroa Agirren partetik. 3. tantoa oraintxe jarri du jokoan Bergarako aurrelaria Maili Barrokalek, 3 tarditik Naroa eskatu eta luze atzeratu 4 eta 4 denetik atzera Jota geratu zarantze jokoa bideratzeko 4 tarditik Zestoarra bildu zabaldu Iturriagak barruan da pilota, zabaletik bildu Barrokalek eta gero atzera Orbegozok baita Agirrek ere 5 eta 4 denera 5 erditik jaso ezkerrez Orbegozok Iturriagak atzera 4 erditik Agirre Iturriaga 3 erditik ireki bertan da Maili gaizto moztu abiadurarekin zikoan pilotan ongi moldatu da Orbegozo, berriz ere Maili atzera moztu Orbegozok baita Barrokalek ere Maili agindu dio Naroari sartze din 4 erdira 5etik bueltatu Orbegozok, Naroak berriz ere atzera 5 erditik pilota zaila bueltatu du Oiana Orbegozok moztu Naroa Agirrek ongi moldatu da Azpeitiarra Barrokalek atzera Iturriaga jokoan sartu ezinik dabil berriz ere pilota luze erabili du Orbegozok eta atzean gaizto jarri dio Naroari eta Naroak bueltatzeko aukerarik ez du izan, lehendabiziko tantoa beraz Iturriagarentzat eta Orbegozorentzat, 1 eta 2 eta pilota aldatzea erabaki dute Leitzarrak eta Azpeitiarrak markagailua pantailaren ezkerreko aldean jartzerik izaten dugun arazoak
edukitzen ari gara eta bestela tira. Lantzean markagailua zertan den gogorarazten joango natzaizue. Bat eta bi momentuz Barrokal eta Agirre aurretik eta laugarren tantoa jokoan da dagoeneko moztu Barrokalek. Eta hor herria makurtuta joan behar izan du pilota jasotzera Orbegozok eta ez din bueltatu, berarentzat lehendabiziko hutsa eta hirugarren kintzea gorrientzat 3-1, Barrokal eta Agirre aurretik. Eta berriz ere badator Bergararra, sake ateratzera. Punpa eragin eta luze, bosteter dira indarrean zijoan, baina jaso. Orbegozok, lauterritik Orbegozok zabalera. Aroak atzera. Orbegozo iruterditik atzera. Iruterditik ere, atzera. Agirrek, moztu jerak irutik. Ukun xamarretik baina ongi moztu du. Txokoan deja da, Naroa biatu da. Naroak pilota jasotzeko aukera izan du. Ezkerparetara bildu, bi gorriak leku zaldatuta ziren, baina berriz ere joan dira. Bakoitza bere lekura, Maili aurrera eta Naroa atzera alegia. Orbegozo, ditik, atzera. 4 eta 3 laurdenetik ongi moldatu da. Agirre, Barrokalek moztu, ezkerrez zabalerantz eraman. Iturriagak eta gero atzera kantxerrirantz, baina bizi. Barrokalek, Orbegozok bildu eta ostera ere atzera. Barrokalek eta hori erantzunik gabe geratu da. Barrokalek egindako laugarren tantoa izan da huxe, atzean egindakoa ikusi ahal izan duzuen gizan. Eta horrien laugarren orotara, 4-1. Momentuz nagusi dira jokoan. Eta eurak ditugu eginte makila hartuta. Herriz ere badator, Barrokal sake ateratzera luze. Garrean doa pilota, baina ez dino beto moldatu da. Pilota eramateko Orbegozo, Iturriagak atzera, lauterditik Agirre. 3 eta laurdenetik Iturriagak kanpora, 5-1. Abantaia polita hartu dute. Barrokalek eta Agirre lehendabiziko akatsa izan da hau. Iturriagaren lehendabiziko akatsa izan da honako hau 5. Gorriz ari diren Maili Barrokalentzat eta Naroa Agirrerentzat. Eta badator berriz ere sake ateratzera Bergarako aurrelari gaztea. Sakea motz-motzean eta gaizto 5 ingurutik ezin bueltatu. Oian Orbegozok sakearekin aurkariak nahazten hasi da. Maili Barrokal 6. Gorrientzat 6-1. Berriz ere Oianak bueltatu dio pilota Mailiri eta badator sake ateratzera. 3 punpa eragin eta horrengoan luze. Aurrekoan ez bezala. Eraman Orbegozok eta gero gerria sartuta 5 dira luzatu. Agirrek berriz ere horrengoan jaitsi. Aita jaitsitakoa izan dela esango nuke gainera. Ongi moldatu da Iturriaga, gero ezkerrez eraman. Agirrek berriz ere atzerantz bideratu jokoa. Iturriagak bueltatu egin du. Agirrek berriz ere moztu nahita, 3 ekarri. Agirrek makurtu behar izan eta gero atzera horrengoan Iturriagak. 5 ongi, Naroa. Gera orain, musika dantzatzen, musika jartzen eta aurkariak euren musika dantzatzen, baina Maili sartu denean min egitea erabaki du eta ederki moztu du pilota Barrokalek eta aurkari bietako inorrezten ez iritsi. 7. tantoa izan da Gorrientzat 7-1 eta bitxanaka badoazkie Barrokal eta Agirre, Iturriagari eta Orbegozori. 9. tantoa jokoan, sakeari erantzun dio Orbegozok eta gero berriz ere
Atzerantz jokoa bideratu nahi, baina ez du, nik uste, ez duela behar bezala eskuman sartu pilota hori. Barrokalek, Iturriaga sartu da gero, berriz ere atzera. Gerak, eta baita Agirre ere, luze, pilota bost eterdirantz. Agirrek, moztu, Iturriagak, atzera Barrokalek, Orbegozok luze, eta Agirrek jaitsi. Moztu baina jaitsi nahi izan du, baina azkenean izti moztu du. Barrokalek ezin sartu, eta Agirrek, pilota luze, atzera astindu. Barrokalentzat oraingoan aukera, berriz ere atzera. Ezker paretara torri zaio pilota Orbegoz hori, baina ongi moldatu da, berriz ere moztu. Barrokalek, Naroari sartzen agindu dio Magik, Sotamanoz. Defentsan Orbegozo, zabalera luze. Barrokalek, eraman Iturriak, oraingoan txokora gaizto. Naroarentzat aukerakoa, Ormabikoa, ezin eraman. Oiana Orbegozok, tanto bigaina egin du, atzelari zestoarrak, 8. Gorrientzat, eta tira aurretik direnez, konfiantza izan du eta abagunea ikusi duela baliatuta. Ormabiko bikaina bota du, eta gainera tantoa lortzeko balio izan zaie jokaldi hori Magiri eta Naroari, eta Gorrien joko bola da onari amaiera eman asmoz. Atxeden seteraino etorri dira, etenaldia eskatuta Gera eta Oiana. 10 tanto izango da jokoan jarriko den urrengoa, eta orain artean 9 tanto 10 minutu eta erdian jokatu dira, azkar doa partida, eta momentuz nagusi dira Nagi eta Naroa. Estrategiaren bat bilatu beharko dute urdinek Gorrien joko oldeari amaiera eman nahi badiote behintzat. Nagusi dira, atxeden setera torberriz ere Oiana zintzurra bustitzera. Zintzurra busti, pilota Naroak pasadio Oianari. Oianak botetxoak erakin eta hortxe eman dio Magiri. Sake ateratzera dator 8 bat, momentuz nagusi dira bi Gorriak markagailuan eta jokoan. Sake gaiztoa jaso, indartsu hori da sakeak ateratzen Magi, eta bere arma horri etekina ateratzen ari zaio, eta gero berriz ere atzera gaizto bideratu pilota, eta pilotaka da horri esker tanto egitea lortu du Magi Barrokalek, 9-1, eta momentuz oso nagusi dira jokoan Bergarakoa eta zestoakoa. Berriz ere sakea ateratzeko bidean da Barrokal, pilotari pumpa eragin eta atera du sakea. Orbegozok jaso, kantxa erdira gozatu gabeko pilota Agirrek, gero atzera Orbegozok, lautarditik luze, Laura, Agirrek, lautik iruterdira Iturriak, eta gero berriz ere atzera Agirrek. Orbegozo sartu da, irutarditik, eta laurdenetik kantxa erdira gozatu gabeko pilota Agirrek, bildu Iturriagak, atzera Barrokalek, zabaldu Orbegozok, moztu Agirrek, bere burua lurrera bota eta jaso. Gerak, atzera Barrokalek, botez jokatu du Orbegozok. Naroak eskatu eta luze jarri atzean. Orbegozok ere bai. Ez du zuen behar bezala sartu. Agirrek, atzera gero. 3-4 gaizto jarri gainera. Itxi egin da pilota hori frontisena. Atzera Barrokalek, ezker paretan txost egin dio gainera pilotako Janari. Eta ezin izan du, pilota bueltatu
Azpeitiarrak 10. egin dute. Barrokalek eta Agirrek eta utzi izan da Magik atzean egindako 3. tantoa. 10 bat momentuz akatsik egin gabe jarraitzen dute. Hasi bezala Magi Barrokalek eta Naro Agirrek eta bina akats egin dituzte. Iturriagak eta Orbegozok akats bana. Hobesan da Iturriagak eta Orbegozok. 10 bat markagailuan, pilota gaiztoa eraman Agirrek eta Magiri zabal ingurua kubritzeko agindu, atzera Agirrek, lauterritik luze, 3 tardiraino, Orbegozok, luze, era berean Naro Agirrek ere, indarrean moztu nahi izan du Iturriagak, baina ez du ez ustean harrapatu pilotaka da horrek Magi, oraingoan luze atzera Agirrek, sotamanoz, bueltatu Orbegozok eta pilota hori mozten jaisten saiatu da Barrokal eta Txapazpira alde egin dio pilotakadak. 10 egin ostean lortu dute bigarrena egitea. Orbegozok eta Iturriagak eta Orbegozok eta hauxe izan da Magi Barrokalek aldutako lehen da biziko pilota eta lehen egin duten moduan berriz ere Maite Ruiz de Larramendi Mujika epaileak duen saskiraino joan dira, beste material berri bat hartu eta plazaratu nahirik. Beste zer edo zer beharko dute. Markagailu hori buelta eman nahi badiote behintzat, nagusi dira orain artean Jokoz eta Oroz, Magi eta Naroa, eta pilota berriak antxaratuta zer egiteko gauza izaten diren. Iturriaga eta Orbegozo Magiren antzera Gera ere oso abila da sakeak ateratzen eta sake gaizto eta zitalak atera hoi ditu eta arma horri Magi egiten ari den moduan atera nahiko dio aurrere epekina. 2 eta 10 tantoa jokoan, sakeari erantzun dio Agirrek ero moztu Arroxamar. Iturriagak lautarritik atzera Orbegozok baita Agirrek ere lautarritik luze Orbegozo atzera gero Agirrek lautarritik luze Orbegozok Iturriaga deja da txokora zabaldu Magik berriz ere bipareta. Oraingoan moztu behartzuela uste nuenean bipareta egin du Iturriagak, Magik atzera Orbegozok eta Magik Naroari sartzeko egin du dio, luze zesto barrak atzera Orbegozok lautarritik Naroa ongi moldatu da moztu Iturriagak atzera Barrokalek luze Orbegozok, baina esko hori begiratu dionez ez dakidanik opaketa hori esote duen deseroso xamarjo. 5 eterditik Naro Agirre luze txokoan Iturriagak, ongi moldatu da pilota hori jaso zezan Barrokal zabalera oraingoan Magik kantxaren erdi aldera dejada Iturriagak zabaldu berriz Leitzarrak moztu Barrokalek Naroak aukerako pilota iterditik luze jarri zabaldu Orbegozok ongi moldatu da hor Agirre txokoan dejada zabalera dejada Iturriagak txokoara dejada Orbegozok beste txokoko dejada bat egiten saiatu da hor Iturriaga, baina ez du asmatu 11 eta 2 Iturriagak utxe egin duen bigarren pilota izan da dejada alegin uste lau eta 11garren 15 iritsi dira, landardietara iritsi dira Magi eta Naroa eta berriz ere eurek erabili duten pilota eskatu dio Magik Maiteri eta hartu dute euren hasierako pilota hori. 11 eta 2
Boste terdira sake zitala. Barrokalek erantzunik gabe geratu da. Sake hori 12 eta 2 nagusi dira. Markagailuan eta jokoan Barrokal eta Agirre. Aurreko tantoa bukatzeko aukera izan duten guztietan eginalak egin dituzte. Tantoa saiatzeko, baina azkenean txaparen azpialdera joan zaio pilota Iturriagari, beste 15 da jokoan, 12 eta 2 markagailuan. Orbegozok zabalera, iritsi egin da pilota hartara. Barrokal, Iturriagak hortxe aukerako pilota. Oztu, bere burua lurrera bota eta irutarditik jaso Agirrek. Dejada txokoan Iturriagak eta hartara ez da iritsi. Zestoarra, 3 eta 12. Tantoa, berriz ere urdinen alde eusi da. Aspaldiko partez, tanto hilera bat behar duten, lehen bat egin badute ere. Tanto premian dira, hilera eta Oiana. Eta hau izan da, dejada hau izan da. Iturriagak egin duen lehendabiziko tantoa. Iturriagak bukatu duen lehendabiziko tantoa. Berriz ere sake ateratzen dator Leitzarra. Pilotari botea eragin eta atera du sakea, bosteterditik. Bueltatu, Naroa Agirrek, moztu, Iturriagak, eraman. Magik, beste txokoko dejada bat, arroxa marra. Iturriagak, baina aukera hori, pilota hori, tantoa bukatzeko nahikoa izan zaio Iturriagari. 4 eta 12, dejada egindako bigarren tantoa eta baita berari apuntatu diogun bigarren kintzea ere. 4 eta 12, eta berriz ere bator sake ateratzera Leitzarra, bota eragin eta atera du sakea. 4 terditik ongi bueltatu du pilota hori, Arroxamar. Agirrek, zabalera jokaldia Magik, luze. Zabalean pilota jarrita. 13 egin dute Magik eta Naroak, 13 eta 4. Eta tira, hautsi izan du. Zabalean luze jota egindako lehendabiziko tantoa Barrokalek, orain artean bera da tantorik gehien bukatu duena, 8 galdutako bakarrarekin. Naroak galdutakorik ez du, egindako 2rekin dago. Iturriagak egindako 2 eta galdutako beste horren beste, eta egindako eta galdutako banarekin da. Oian Orbegozo Azpeitiarra beste 15 bat da jokoan. 13 eta 4 markagailuan. Magik aukerako pilota du atzera. Irutarditik moztu Iturriagak. Berriz ere aukerako pilota du Iturriagak. Txokoan dejada, iritsi egin da Naroa. Orbegozok zabalera, barruan da pilota kontrakantxatik bildu. Magi Barrokalek. Naroak hortxe aukerako pilota izan dezake atzera. Jotze erabaki du. Utxe egindako pilota, txapazpira joan zaio Agirreri. 5. tantoa izan da uberaz urdinentzat. 5 eta 13 galdutako lehendabizikoa. Naroa Agirreri apuntatzen diogun lehendabiziko akatsa, lehendabiziko utxa. Baina abantzaia handiz ari dira markagailuan aurretik. Eta berriz ere sake hartuta zer egiteko gauza diren Iturriaga eta Orbegozo. 5 eta 13 markagailuan atera du sakea. Gerak bueltatu Naroak, berriz ere Gerak aukerako pilota izan dezake, moztu. Makurtuta eraman Naroak, txokoan dejada Gerak, eta gero ezin dejada hartara iritsi Naroak, dejadaz egindako 3. tantoa Gerak eta orotara urdinek egin duten 6. 6 eta 13 markagailuan. Tanto bolada batekin markagailuan gertura dakizkieken Iturriaga eta Orbegozo.
Barrokali eta Agirreri. Sake gaiztoa, Jerak ezin hobeto bueltatu du. Gerria sartuta. Agirrek moztu, Iturriagak. Barrokalek atzera. Gozatu gabeko pilota Oianak, eta gero atzera. Albait luzen. Barrokalek. Irutarditik Naroak. Luze, lautardiraino. Iturriagak ere, luze, irutardiraino. Naroak egin duen legez. Zabalera Oianak. Naroak ere atzera. Sarren kuadrotik. Luze. Horde gozo, kantxar dira gozatu gabeko pilotan Naroak. Gerria sartuta gaizzo Jarri. Iturriagak aukerako Aierak, zabaldu. Barrokalek zabalean luze jokatu, ongi moldatu da hor pilota jasotzeko. Horbe gozo, Zabalera. Agirrek baina Zabalerei joan zaio pilota hori. Maitek besoa jaso baitu. Pilota hori kantxaren mugetatik kanpo izan dela. Pilotak da horren pumpa. Kantxaren mugetatik kanpo izan dela adierazteko. Zazpigarrena beraz. Iturriagarentzat eta Orbegozorentzat. Zazpi eta 13 eta lehen Iturriagak eta Orbegozok eskatu duten moduan, orain ere partida geratzea eta atxeden setera edortzea erabaki dute Magik eta Naroak. Urdinen joko bolada ondoni, amaiera emanguran. Elkarrekiko komunikazioa halakoetan funtsezkoa izaten da eta hortxari dira elkarrekin berba egiten bikote bietako pilotariak, nola Magi eta Naroa, hala Jera eta Oiana. Eta tira, Maitek adierazi die atxeden aldiaren denbora bukatu dela eta berriz ere jokora itzuli beharra daukatela. Eta hortxe doa, hori egin asmoa du, hori egiteko asmoa du. Iturriagak pilota eskuetan harturik, atera du sakea. Gaizto Jarri baina ongi bueltatu du pilota Agirrek. Txokoan luze Jarri. Iturriagak. Berriz ere moztu eta abiadurarekin moztu gainera, ezin bueltatu. Barrokalek 8 eta 13 markagailuan hurbiltzen ari zaizkie pixkanaka. Jera eta Oiana, Magiri eta Naroari. Moztuta unkatutako lehendabiziko tantoa izan du hause Jera Iturriagak. Dejadaz beste 3 ere bukatuta ditu eta baita pare bat akatxere. 8 eta 13 sake ateratzera dator Iturriaga, luze Jarri. Ongi bueltatu du pilota hori. Agirrek. Naroak atzera. Berriz ere luze erabili pilota Naroak eta horrengoan atzera Barrokalek, bost erditik Zabalera. Orregozok pilota bildu. Barrokalek txokoan deja Daierak eta ez dio iristeko denborarik eman. Naroari 9 eta 13 dejadaz Jerak gaurkoan egindako laugarren pilota. Laugarren tanto izan dause. 9 eta 13 markagailuan eta pixkanaka hurbiltzen hasi zaizkie eta hurbiltzen ari zaizkie Jera eta Oiana eta Jera hasi da ohi duen legez jokoan sartzen eta tantoa bukatzeko saiakerak egiten eta horixe da berak ohikoa duen jokamoldea eta hasi da bere ohiko jokoa erakusten. Barrokalek moztu eta laurdenetik altxa Ortegozok indarrean moztu
Agirrek Zabalera Barrokalek, baina kanpora joan zaio pilotaka da hori Mairi, 10-13 tantoa Urdinen alde erori da Magik kutxo egin duen bigarren pilota izan da azken hau eta jada Urdinek egin dituzte 7 tanto segidan eta bestearen segidan 10-13 pilota jokoan jarri du Iturriagak Naroak bueltatu Iturriagak moztu Bitarritik Naroak Hauko zuluan jarri dio pilota Iturriagari Zabalera Oianak Arruan da pilota Aitek ezpaitu Eskurik altxa Berriz ere Zabalera Hauren nabarmenta barruan Atzera Naroa Agirrek Laudutik Atzera eta pixka bat Zabaleraturik Oianak Berriz ere Zabal aldera propio Orbegozok Aurkariak Naste aldera Irutarditik Agirrek atzera Moztu Iturriagak atzera Agirrek Lauterditik Ezin bueltatu Orbegozok 14garrena Horrientzat eten dute Urdinen 7 eta hutseko bola da Eta berriz ere Okerrezpanago lehengo pilota Ateratzea Hautatu dute Arrokalek eta Agirrek Atzen egindako laugarrena Horrien 14garrena izan dena Barrokalentzat Horrengoan sakea Gera Naste aldera Atera du Irutarditik Iturriagak atzera Lautik Luze Agirrek Baita Orbegozo ere Zerlariak ari dira hemen Elkarri Nork hautsiko Moztu Iturriagak eraman Barrokalek Iturriagak guzti jarriatzean Bibelka Etorrita Pilota jasotzeko aukera izan du Agirrek Irutarditik atzera Barrokalek Ormabiko alegazarrean Iturriagak bildu Barrokalek oraingoan txokoko dejada jaso Agirrek eta berriz ere atzera Barrokalek orain bakoitza itzulira bere ohiko kokagunera gaizto jarri du pilota hori Gerak eta ezin bueltatu Gera Iturriagak ezin jauekin moztua izan da pilota hori Naroak moztu duen pilota hori bikain moztua izan da eta tantoa eman die Gorriei 15 eta 10 eta berriz ere sake ateratzeko prest Badatorre korrikalditxoan Maili Barrokal sake gaiztoa eraman Orbegozok Mailik moztu Orbegozok jaso Mailik aukerako pilota du eta atzean jarri Berriz ere atzera Barrokalek atzera oraingoan ere sustaldatu behar izan da azkenean pilota eramateko Orbegozok airez ezin bueltatu Mailiri atzean egindako tantotzat hartuko diogu azken hau Oskarrena honezkero jada Oskarrena atzean amaitu duena 16 eta 10 markagailuan eta berriz ere Gorriak nagusi markagailuan euren pilota kantxaratzea erabaki duten ez geroztik Gorriak dira agintemakila hartuta lehen ibili diren moduan pilota honekin eroso jokatzen ari direla ikusten da eta
Jada 16 tanto egina dituztenez, gero eta tarte laburragoa falta dute 22-ako. Beste 15 bat jokoan, 16 eta 10 markagailuan Gorriak aurretik. Jerak txokoan luze moztu. Atzera zena nahi izan du Agirrek, baina azkenean bien tartera atera zaio. Oraingo hau Iturriagak luze txokoan pilota jarri. Berriz ere aukerakoa Jerak txokoan dejada eta bietariko inor ez da iritsi. 11 eta 16 txokoan dejadaz duen 5. tantoa Iturriagak 16 eta 11 eta berriz ere euren lehengoa eskatu diote Maiteri eta pilota hau kantxaratuta minik egin diezaieketen Gorriei. Sakera Iturriaga pilotari bote egin arazi eta atera du sakea. Bueltatu Agirrek moztu Iturriagak. Orbegozok ere moztu. Irutarditik makurtuta jaso Agirrek berriz ere naita moztu eta gaizto jarri gainera Iturriagak. Jaitsi berriz ere Orbegozok txokoan luze Iturriagak eta Agirrek jaso. Postuak aldatuta Barrokal eta Agirre. Jerak atzera Barrokalekio eta bakoitza badoa bere lekura. Barrokalek aukerakoa atzera Lauterditik Orbegozo txost egin du eta txostaren bila joan den horretan tantoa txost egin dion horretan ezin izan du pilota bueltatu Naroa Agirrek. Iturriagari Orbegozori moztuta apuntatuko diogu tantoa, baina txostak azkenean eragotzi dio Naroa Agirreri azken pilota hori jasotzea. Berriz ere etenaldia eskatzea deliberatu dute bi Gorriek. Asko hurbildu baitzaizkie Jera eta Oiana. 35 minutu terdi partidak eta hauexek dira orain arte 4 pilotariek utzi dizkiguten zenbakiak. Maik, Sakez 3 atzean 5 moztuta bat eta Zabalera luze jota beste bat eta bi akats. Naroak atzean moztuta eta bi paretaz bana eta bi huts egindako pilota. Jerak dejadaz egindako 5 eta moztuta egindako bat. Bi galdutako pilotarekin eta Oiana da egindako eta galdutako gutxien duena. Galdutako bat eta beste tanto bana egindakoen artean, bata atzean eta bestea azken pilotakada honetan txosta aurkitu duen honetan moztuta egindakoa. 12 eta 16 markagailuan aurretik dira oraindik ere Barrokal eta Agirre, baina asko hurbildu zaizkie. Iturriaga eta Orbegozo, sakera dator berriz ere Leitzako pilotaria. 5 terdira sakea, bueltatu Naroa Agirre, berriz ere moztu Jerak eta Naroak ezin bueltatu. Moztuta Iturriagak egindako bigarrena, 13 eta 16. 3 tantora, 4 tantora jarri zaizkie eta asko partida ekartzea lortu dute azkenean. Naiz eta 8 eta 1 eta 13 eta 4 ere atzetik izan diren. 13 eta 16koa da markagailua uneotan eta partida asko berdintzea lortu dute. Naiz eta oraindik aurretik inoiz ez diren izan. Beste 15 bat jokoan. Iturriagak moztu jaso Barrokalek. Itarditik Naroak atzera. Irutarditik moztu luze xamar baina Orbegozok hor elkarrekin tupust egin dute Naroak eta Jerak eta azkenean berriz ere
abagunea ikusi du pilota mozteko eta ez du alferrik galdu. Jerak etorri zaion aukera hori 14garrena Burdinentzat 14 eta 16 eta berriz ere hortxe dituzte, ondo-ondoan dituzte, hauxe da orain artean izan duten alderik, orain arteko alderik txikien hauxe da, tanto biren aldea, baina ez baita markagailuan bikote bien artean, sake ateratzera dator, herriz ere Jera Iturriaga. Bost eta laurdenetik sakeari ongi erantzun dio. Agirrek Iturriagak moztu, Iturritik luze jarri, Barrokalek Orbego zokatzera, Agirre luze Lauterdiraino, pilota ezin bueltatu, Orbego zok, etzen misterio handiko pilota, baina ez du jasotzerik izan. Orbego zok, 17 eta 14 tantoa berriz ere gorri. Azken hau Orbego zori galdutakotzat apuntatuko diogu. Pilota horrek ez baitzuen karga antiegirik jasoa izan etzedin eta hortaz akatskisa fundatuko diogu. Azken hau Orbego zori sake ateratzen dator 17 eta 14 markagailuan. Barrokal luze jarri Orbegozok Naro Agirrek ere bai, bostetik ongi moldatu da. Ezkerpaletara itxatxirik zikoan pilota hori jasotzeko Orbegozok. Naroak herria sartuta luze atzean jarri, bosteterditik eraman Orbegozok, Barrokalek atzera. Orbegozok luze pilota jarriz baita Naro Agirre ere. Atzelariak elkarrei. Elkar zeinek zein hautsiko. Nahi esartuko da jokoan. Zabaldutik moztu, indarrez. Ongi moldatu da hor Jera Iturriaga. Atzera Naro Agirrek. Lauterditik eraman Oiana Orbegozok. Itxatxita joan zaio zerparetara. Indartxu moztu Barrokalek. Ekarri Orbegozok hortxe aukerako pilota. Naro Agirrek atzera. Ongi moldatu da Oiana Orbegozo iruterditik. Eraman Naroak moztu Oianak berriz ere iruterditik jaso. Agirrek eta gero atzera. Jera Iturriagak seitik. Pilota ekarri Gibelka atzeraino 6. kuadrona joan behar izan da. 2. botean jaso du pilota hori Maiek, baina oraintxe konturatu dira. Ikuste ez direla jabetu. 2. botean Maitek abierazi duela eta azkenean jokoa apur bat lasaitu denean ohartu da Mai bera pilota hura 2. punpan eramana izan dela. Maitek abierazi duela. 15 eta 17 berriz ere Urdinen pilota kantxara. Eta berriz ere Jera Iturriaga sakera. Sake atera du Lauterditik ongi moldatu da Naroa. Ezkeratu zaion arren pilota jasotzeko. Orbegozo Iturritik atzera, Iturritik Lauterdira. Lauterditik ongi moldatu da Agirre. Orbegozo katzera, Lauterditik jaso Agirrek, txokoan luze Iturriagak, Orbegozok altxa, eta gero Barrokalek berriz ere atzera. Lautik eraman, Barrokalek aukerako pilota du, eta horre atzean jarri, pilota geratu egin da, baina ongin moldatu da Orbegozo. Gerak txokoan deja da, Arroxamarra, denbora eman dio Naroari pilota hartzara iristeko, txokoan deja da Oianak eta 2. botean jaso du. Pilota hori Barrokalek 16 eta 17 tanto bakarrera jarri zaizkie Iturriaga eta Orbegozo gorriei. 16 eta 17 eta berriz ere
Asko berdindu da partida, emozioa nagusi beraz. Ados pilotaren Inagako txapelketa nagusiaren bigarren jardunaldiari dagokion partida honetan. Orain arte partidaren une guztietan izan dira aurretik Magi eta Naroa. Ez dute ez berdintzerik ez aurretik jartzerik izan Iturriagak eta Orbegozok. Oraintxe dute berriz ere. Oraintxe dute lehena bizikoz parra egiteko abagunea. Beste tanto bat jokoan, 17koaren bila, Urdinak 18 eta 16koa xede dutela. Ari dira gorria jokatzen Zabalera, Jera Iturriagak, pilota jaso. Magik, Zabalera, Iturriagak, txokoan gaizto moztu. Dejada eginez, Barrokalek eta amorrazioz. Altxa ditu beso biak gorantz. Berriz ere, aspaldiko partez, tantoa egin duela adierazi 18 eta 16 ez dute. Urdinek partida 17koan berdintzerik izan, tanto biren aldea gorrien mesedetan 18 eta 16 sakea laburrago orain, Jerak jaso, atzera Barrokalek lauterditik ongi moldatu da. Oian Orbegozo, herria makurtuta jaso, Agirrek, Iturriagak, kantxaren herrialdera bizi, labur geratu zaio pilota Agirreri, baina moldatu da jasotzeko. Zabalera, Iturriagak, Agirrek honengoan atzera, iruterditik Orbegozo, Agirrek ere atzera. Magik moztu. Horrengoan txokoan alik eta luzen. Barrokalek eta gero batzera Iturriagak. Ongi moldatu da. Agirre. Kantxaren erdira luze-luze. Iturriagak. Orbegozo gatzera. Agirre. Hortik. Pilota jaisten saiatu da, baina ez du erabat asmatu, eta hor bien tartera Magik bideraturiko pilota hartan. Elkarri begira pilota jaso ezin da geratu dira Jera eta Oiana, eta ederkin astu ditu bien tartera pilotako pilota honetan aurkariak. Barrokalek 19 eta 16. Sakera berriz ere Magi Barrokal. Sakea luze-luze, bosteter dira. Zabalera, Orbegozok eta gero batzera Naroa Agirrek. Orbegozok moztu, Barrokalek bildu. Ormabikoa legezarrean Iturriagak, pilota bildu. Barrokalek atzera Orbegozok eta ari atzerago Agirrek bildu. Orbegozok, Barrokalek atzera, Orbegozok kantxaren erdira. Magik agindu dio Naroari pilotaren bila joan eta atzeratzeko. Luze-luze iruter dira Oianak, kantxaren erdia Barrokalek. Orbegozok Zabalera nahita eta indarrean ezin bildu. Magi Barrokalek 17 eta 19 Zabalera luze jota. Orbegozok egindako lehen da biziko tantoa izan da. Urdinei 17garren hause eman diena, eta berriz ere tanto bira jarri dute partida, tanto bira jarri dute berdinketa, eta hoi den legez lehengo pilotatera dute eurei gehien komeni zaiena alegia. Beste ekintze bat jokoan, bosteterditik eraman Agirrek txostaren bila ezin hobeki moztu du Iturriagak, eta
Mozketa horrek txosta aurkitu du eta Magi Barrokali ezinezkoa gertatu zaio. Pilotaka da hori altxatzea. 18 eta 19 Jerak egindako laugarren. Moztuta Jerak egindako laugarren tanto izan dause. 18 eta 19 markagailuan. Sakera Leitzarra pilotari botea egin arazi eta lauterdi da sakea luze. Berriz ere aukerakoa. Hortxe Jerak dejada egin nahi izan du kantxar dira. Zuloa bazegoen Magi urruti xamar zegoelako, baina txapak xaxatu du. Jeraren dejadaren oker txikia. Eta tantoa txapak gorriei eman die 20 eta 18. Jerak egindako hirugarren akatsa. Ez ditu akats asko eginda, baina tarteka eta partidaren amaiera hain gertu dagoen honetan egiten diren akats hauek garesti ordain litezke eta akaso txapa hori garesti ordainduko dute gaur. Jerak eta Oianak beste 15 bat jokoan. Moztu Arroxko Naro Agirrek oraingoan atzera Magi Barrokalek. Luze Ordegozok hiru tarditik Agirrek Moztu Iturriagak berriz ere hortxe aukerako izan dezake. Gainera etorri zaio pilota eta atzerantz bideratzerakin konformatu behar izan du azkenean Leitzarrak. Txokoan Moztu, zabaldu Barrokalek, dejada zabalera Jerak, luze Barrokalek, ongi moldatu da Ordegozo. Pilota geratu zaio eta txost egin dio Naroari, baina jaso, zabalera Iturriagak eta ezin bueltatu Magi Barrokalek 19 eta 20, tanto bakarrera jarri zaizkie berriro Barrokali eta Agirreri, Iturriaga eta Orbegozo. Animo eman diete elkarri Magik eta Naroak, partida ez dute galdua, baina ondotik jarraika dituzte aurkariak. Eta hemen deus ere ez dago erabakita beste 15 bat jokoan. Markagailuan 19 eta 20. Barrokal eta Agirre aurretik, pilota Moztu irutarditik. Luze zabalerantz. Agirrek, Moztu, Iturriagak. Eraman Barrokalek. Hirugarren kuadrotik Altxa Iturriagak eta gero Albait luzen hastin du pilota Naro Agirrek atzera Barrokalek Moztu Orbegozok Agirrek atzera Iturriaga sartuko da horrengoan jokoan Moztu nahita urrundik, baina pilota gaiztotzeko beste bai eta baita tantoa lortzeko beste gaiztotu ere. Ogeina markagailuan lehendabiziko aldiz markagailuan berdintzea lortu dute. Dejadaz Jerak egindako 6. tantoa izan da hauxe eta hemendik aurrera tanto bi egin behar du. Garaipena eta puntua lortu gura duen bikoteak partida guztian zeharratzetik izan dira Iturriaga eta Orbegozo, baina partidaren amaiera aldean Ogeinakoan berdintzea lortu dute. Ea zein jartzen den 21 eta 20 aurretik. Tanto jokoan Iturriagak Moztu eta txost egin dio pilotak Naroari. Eta ezin bueltatu Moztu eta Jerak egindako 5. tantoa izan da hauxe eta partidan lehendabiziko aldiz aurretik dira markagailuan. Iturriaga eta Orbegozo 21 eta 20, tanto bakarraren faltan dira. Leitzarra eta Azpeitiarra tanto bi beharko lituzkete garaipenerako. Bergararrak eta Zestoarrak. Hauxe izango da Jera Iturriagak partida honetan aterako duen azkenengo sakea. Pilotari bote egin arazi eta atera du 21 eta 20 jaiek aurretik markagailuan gorputzera torri zaio Agirreri eta erantzuna ez da baleko izan, ez da zenbatzeko moduko pilotaka da izan.
sakez egindako tantotzat hartuko diogu hau. Iturriagari sakez egindako bakarra izan da. Eta partida tanto honekin amaitu da. 22 eta 20 partida guztian zehar atzetik izan dira. Jera eta Oiana eta azken unean 20 berdin du. 21 eta 20 aurretik jarri eta 22 eta 20 garaipena lortu dute eta garaipenaz gain baita aurtengo binakako txapelketa nagusiaren lehendabiziko puntua ere. Eta Magi Barrokal eta Naroa Agirre partidaren zatirik handienean aurretik izanagatik ere gaurkoan punturik gabe, baina tanto aberas handi xamarrarekin, 20ko tanto aberasarekin joango dira etxera eta partida amaituta laster izango ditugu pilotarien adierazpenak entzuteko aukera eta haien hitzak entzun ondoren errepasatuko ditugu partida honek utzi dizkigun zenbakiak. Bai, nik uste, partidun ez gala bate ongi sartu, hasieran uste da Marta bateko partziala edo izan dela, oso gaizki hasiga. Ez ginen ezkerparetai tankereik hartzen, gehiagiteatzen zuen, ezin jarri zibiliga. Eta lana inez azkenemos lortu du puntu ez, justu, puntuk imeitzat pozik. Kantxan deseroso ikusita dituzte hasieran. Bai, oso deseroso ez ginen pilotalekura iten, batzutan gelditu iten da, beste batzutan tiratu iten do, ezkerparetak egie da ikaragarri heltzen diola, hor hasieran zulo hundi egin diute, hola saketik eta asko arrimatuz, pixkanaka sartzen joan ga eta lana inberri izan du. Tarteka pilota geratu eta txoste egiten du ezkerparetan. Bai, arraroa da ez, batzutan tiratzen du, beste batzutan gora, nik uste denak deseroso ibili gala, baina beraiek hasieran askoz gehiago asmatu duela eta hor zulo hundi egin duela ez. Zenbaki politak utzi dituzu gaurkoan jera, moztuta 5, dejada 6 eta Zabalera eta Sakez bana. Hiru bakatxekin, baina zenbaki politak dira horiek. Bai, hasieran partidutik kanpo neonez, pasa egiten zitean, Oiana bilatzen zuen, ezkerpareta, kosta intzait asko partidu sartzea, baina banekin bueltateko sartu inbarra nula, eta erditik aurrera bekixo, ez? Zeure jokoan sartu zara ondoren eta hortik aurrera hasi zara funtzionatzen zeure ohiko jokoa ekartzea lortu duzunean. Hori da, ez? Banekin Oiana ilaundu barra niola, ritmo albazen nik jarri hemen erasoan ibiltzen zenak bentaja hundiezula, bigarren zatin geixo asmatuta, buelta mandi. Eta Oiana zuri dagokizunez, zuk ere tantotxo batzu bukatzeko aukera izan duzu, moztuta dejadaz eta Zabalera luze jota bana, eta baita atzean beste bat ere, biak atxekin, baina zenbaki politak horiek ere, atzelaria normalean ez ditu tantoak egiten, eta gaurkoan lau bukatzeko moduan izan zara. Bai, bukaera aldea ez, azkenean pixkat, ja sartu ganen, ja pixkat partiduen, ja eroso sentituta izenen baita, eitiko aukera aukiet, azeran eramen den aukia ditu, ni asko bastartzen ziren eta enitzen jartzen ondo. Eta azkenean mentzat pixkat, buelta emate lortu dut eta guztua. Tarteka atxelenaldiak ere eskatu dituzue, taktikoak, euren joko bolada ona eteteko, ez duzu lehenengoan lortu bigarrenean bai, aurretik jarri eta azkenean puntuarekin joango zarete etxera. Bai, hoi da, gero baita, pelotara aldatu indota, nik uste horrek aldaketa izan dula ez, pixkat bajuxu bazan da, taierare sartzeko aukera gehiago izan dut, amin egin dut, eta gaurko lanak eginda eta puntua lortuta, bigarren partidan, txapelketaren urrengo partidan, pentsatzen hasiko zara ezta? Bai, hoi da, datorren larun baten beran deu, zemuz, jokauta gare frontoi hartan da, antzen batean. Zer nolako lanak izan dituzuen beran, eskerrik asko neskak. Zuek.
Eta segidan galtzaileak ekarriko ditugu bertara. Maili Barrokal eta Naroa Agirre apenas pentsatzen dut partidaren zatirik handienean hogeinako arte zuek izan zarete aurretik markada joan, baina ezin lanak behar bezala biribil 22. edo iritsi. Bai, egia esan partioan oso ondo sartioan aratani, bikain, nik uste dut Sakiakin asertatzen eta Naroa atzian oso segura. Baina bigarren partean nik uste dut hiera geixo sartu ala eta hiera aurrian mina indozkula eta horregaitxik jun jaula nik uste dut azkenengo momentan partidua. Hasieratik oldarkor eta sakearen bitartez mina egiten ikusi zaitugu Maili, horixe da zeure arma nagusietako bat, sakea, eta gaurkoan aprobetxatu duzu. Bai, egia esan hasieran oso ondo hasi naiz sakeakin, ondo sartu naiz partidan, zentrauta, txispakin, baina bigarren partian nik uste dut hiera geixo sartu ala eta bakigu hierak nola jokatzen daren aurrean eta aurrean nik uste dut dejadekin eta kortadekin minin dozkula eta zorionak eman bakarrik eta zer. Eta sakearekin asko nahastu dituzu aurkariak eta horrek ere agian zeuden abantaiari jarraipen emateko aukera eman du, nahiz eta gero lanak ezin izan dituzuen biribildu. Bai, nik uste dut hori esan dute moguan, hasieran sakeakin asko asmatu dutela, paretara ondo sartu dutela, oian nahi mini jatela, nik uste dut bigarren partian sakeakin askoz dutela asmatu, eta apena bat pixka lehenengo puntaz lortza, baina indako lanakin oso gustora. Naroa zuri dagokizunez, 3 puntu bukatu dituzu, tartean bipareta bat ere bai, baina azkenean 22 ezin iritsi penaz izango zarete noski. Bai, nik uste hasieran, behar izan duen bezala, hasieran gu komoda egina jokatzen, bestiak atzea eta atzea izan botatzen, orduan guri aukerak ematen zizkiguen atakatzeko, eta hor hasieran bai nire komoda egin naiz da hor arriskadak gehiago. Baina bigarrengo partidan ja ez detuki aukeraik arriskatzeko eta hoxe. Pilotak gainera geratzeko eta txosta egiteko joera bazuen eta horri ere etekin atera diozu zenbaitetan. Nik uste justu txostaiek etekin handi joate joela bereziki hilerak hor hasi da eskubiakin jartzen bakoitzian jartzen zigun hor pelota behian hor txosta hor. Bigarrenera heltzeko, gaurkoan garaipenik lortu gabe ere aberas handiarekin joango zarete, 20 tantoren aberasarekin joango zarete etxera, eta jada hurrengo partidan sopurtan gaur 8 jokatuko duzuen horretan pentsatzen, ezta? Bai hori da, txapelketa luzia da, eta lehenengo partida hau ez du puntua eskura, ez du lortu irabaztia, baina Otabio hogei tante hona da, eta hurrengo partida preparako du. Hurrengo partida, Goiuri Zabaletaren eta Irati Zabalaren aurka, sopurtan. Hori da, bikote horra berkusiko dugu Irati izango zuzten Iratik atzian eta Goiuri aurrian beti bezala ondo ibilikoa bere jokuan ahazten da, oain gaurkoakin ahaztu, entrenau eta hurrengoa preparako du. Edarki ba, eskerrik asko neskak eta segi bitxo hartzu horretik. Zai. Hau esek izan dira beraz, lau protagonisten adiran garaipena, Jera Iturriagak eta Oian Orbegozo gertu dute, Maili Barrokalen eta Naroa Agirreren aurka. Besterik ez, arratsalde ona izan dezazuela eta aste arte. Arratsaldean, zereindik.